Honetan ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan euskara lantzeko aplikazioen inguruan hitz egingo dugu. Betiko moduan, galderaren bat edo badaukazue komentarioen atalean idatzi eta hitzaldian zehar erantzuten saiatuko naiz edo bestela hitzaldiaren amaieran ere komentarioen atal hau begiratuko dut eta erantzuten saiatuko naiz, bale? Bale. Sarrera moduan, euskarren mundura gehiago gerturatu nahi zaitugu. Naiz zure lehen hitzak esaten hasi berrizaren, naiz maila bat duzun eta hizkuntza praktikatzen jarritu nahi izan ezkero, euskara beste modu batean praktikatzen lagunduko dizuten aplikazioez zari gara. Bueno, pixkate, gaur egun bai euskararekin edo bai beste hizkuntzaekin gertatzen moduan, garai batean, ez zegoen aukera handirik, bakarrik euskararen kasuan euskaltegiak, beste hizkuntzen kasuan akademiak edo hizkuntzen akademiak horrelako gauzak nituen, bale? Gaur egun norberak bere kabuz ikasi dezake aplikazio ezberdinen bitartez, bale? Euskararen kasuan ere, naiz eta mundu mailan esan ezagun euskara ez da hizkuntza bat oso asko hitz egiten den hizkuntza bat, bale? Mundu mailan esan nahi dut, naiz eta egoera horretan egon, badaude aplikazioak nolabait hizkuntza hau lantzeko, bale? Hemen hauetako batzuk aipatuko ditugu, adibidez, euskara praktikoa, IKAP zalantzak, IKAP asko dakit, IKAP zenbakiak, IKAP leku izenak, ikasega, elu jarriztegiak eta zientzia APP. Bale? IKAP izenaren gatik bakarrik, ikus dezakezue lau hauek nolabait enpresa berdinarenak dira. Bale? Gauza ezberdinak lantzen dira aplikazio bakoitzean, baina, gero hor bakoitzak aukeratuko du guzti hauetatik ze aplikazio datorkion hoberen, bale? AEK-aren aplikazioarekin hasiko gara. Bale? AEK nahiko euskaren munduan nahiko famatua dela esan dezakegu, bale? Euskararen alde egiten dute beti eta nolabait euskarari garrantzia ematen diote. Beraien aplikazioarekin hasiko gara, bertan, oinarrizko hiztegi multzokatu daukagu, baitokiak, zenbakikin, hitzen erabilerekin, bale? Euskara, gaztelania eta frantses okerrez banaro ere badaukagu lantzeko, bale? Gero kasu honetan hemen aipatzen duguna euskara eta gaztelania hitzak lotzeko jolasak, bale? Hau da, kasu honetan, euskarazko hitz zerrenda daukagu, gaztelerako hitz zerrenda bat daukagu, eta nolabait euskarazko eta gaztelerazko lista hauek lotu behar ditugu. Bale? Hitz bakoitza bere nolabait esanahia beste hizkuntzan lotu behar dugu. Gero, inguruko euskaltegien euskaltegia lokalizatzeko aukera ere badukagu. Bale? Aplikazioetan komentatu barra daukat, atal batzuk ez dute funtzionatzen, zeren webgune batera bideratzen gaituzte eta webgune hori gero ez da existitzen, bale? Edo behintzak hori esaten du. Badakizue aplikazioekin, bai hauekin edo beste dozein aplikazioekin gertatzen dena zer izaten da, kasu batzuetan ez dute gauza batzuk aldatzen dituzte, baina gero beste batzuk ez, beraz, tal hori lehen toki baten bali mazegoen aplikazioan ez badute gero hori aldatzen, hor ere ez du ondo kargatuko, bale? Baliteke hau konpontzea? Baliteke, bale? Beste aplikazioekin gertatzen den moduan, aktualizazioen bat ateratzen bali motu eta enlaze guztiak ondo bali maude eta abar, dana funtzionatu beharko luke, bale? Baina, esateizuet, beste webgune batera bideratzen, AEK-aren webgunera bideratzen gaituzten atal horiek ez duaz ondo, bale? Nik probatu ditut bazpare eta ez dute funtzionatzen, baina
webgune batera bideratzen gaituztena. Bale, beste guztia oso ondo funtzionatzen du, jokuak ondo funtzionatzen dute, gero tokien gauzak, zenbakia, itzenak, dana ondo funtzionatzen du. Bale? Eta hori, modu ezberdinetan lantzeko aukera ematen digu aplikazionek. Bueno, ICAP zalantzak, ICAPeko aplikazio guztiak Eusko Jaurlaritzan laguntzarekin egindako aplikazioak dira, bale? Eta, niri guztitatik ICAPen erdiak ez zaizkite asko gustatu, adibidez, hau, nik ez dizu gomendatzen, baina, ohiko zalantzak argitzen dituzte, euskara maila hobetzeko, ariketa arlo desberdinak, kalkoak, morfosintaksia, lexikoa lantzeko ere aukera badauka. Beste aukera bat ICAP asko dakit, hemen hau nahiko txukuna dago, bale? Hau ere ICAko talde honek sortutako aplikazioa da, eta hemen sinonimoak, gramatika, definizioak eta esaerak lantzeko aukera izango dugu, bale? Eta, galderak egiten dizkigu, guk erantzun eman behar dugu, eta, puntuaketak egoten dira, eta hemen aipatzen dugu bezala, gaizki erantzuten ditugu, no? Puntuak entzen dizkigu, bale? Pixkat hor joku moduan esan ezagun. Pixkat pikatzeko. ICAP zenbakiak, izenak berak esaten digu zertarako da, bale? Zenbakiak euskeraz idazten ikasteko aplikazioa da, eta, hemen ikusten duzu zaukera, edo ariketa mota dauzkagun, bale? Digituak letratan bihurtzeko, letrak digitu bihurtzeko, eragiketa matematikoak egiteko, eta zenbaki erromatarrak lantzeko, bale? Nahiko basikoa, baina hori oso zenbakietara zuzenduta dago, bale? Beste hau, ICAPekoa ere da, diseinuari ikusten duzuen nahiko desberdina dela, eta niri nahiko gustatu zait, baina, men maila ezberdinak daude esan zagun, eta azken dana praktika kontu da, bakoitzakoan nivelaren arabera, bale? Baina, niri aplikazioa nahiko gustatu zait. Hemen ere ortografia lantzen da, Euskal Herriko toponimoen kokapenarekin ere ariketa asko daude, bale? Eta, galderak eta erantzunen metodori erabiltzen da, gero mapan toponimoak kokatzea, hau da, toki bat aipatzen digu, eta guk mapa batean non dagoen esan behar dugu, kokatu beharra daukagu, eta berak, sistemak berak erantzungo digu, zein ondo edo zein gaizki egun dugun ariketa hori. Azkenean, gero galdera eta erantzunena, oso antzekoa, galdera bat ematen digu, guk erantzuna eman behar dugu, eta berak esango dugu gaizki ondo egin dugun. Beste aplikazio gehienetan egingo dugun moduan, kasu horretan. Eta gero, toponimo gehiago proposatzeko aukerak, guk geuk proposamenak egiteko toki bat ere badaukagu. Aplikaziorik itzen dugunean, eskubiko irudian ikusten duzuen moduan, leku izena falta da, kokatu mapan, ariketak, kontsultatu eta honi buruz. Honi buruz aplikazioaren inguruan esan nahi du, eta beste lau atalak, lantzeko. Eta beste eskuineko atalean, segun zer aukeratu dugun lau aukera horietatik, hor beste aukera batzuk ematen dizkigu. Kasu horretan, ariketa atalean sartu da, goran jarritzen duen moduan, eta honen barruan beste aukerak dira, hori oinarrizko mailako testa, maila aurreratuko testa, Euskal Herriko udalerrien argazkiak, Euskal Herriko mendien argazkiak, estatuen himnoak, segun ze aukeratzen dugun, galderak horren ingurukoak eta izango dira, eta errexagoa edo zailago irudituko zaigu, daukagun nivelaren arabera, baina betiko gauza da, praktika. Beste hau, ikasega pixkat ega prestatzeko aplikazioa da, oso helburu zehatz bat dauke aplikazionek, eta da hori, ega prestatzea.
Eta hemen, Atari eta entzumeneko probak dauzkagu, gero ikusi gure garapena, hau da, gure egin dugun prozesuaren garapen hori ikusi dezakegu, eta azterketarako pres gauden ala ez jakingo dugu, bale? Segun eta nola egiten ditugun ariketa hauek, ikusi ahal izango dugu, gure maila nahikoa den edo ez, azterketa hori gainditzeko, bale? Hemen ikusten dituzuen irudi hauetan, ezkerreko irudian, hori azterketa eredua bat, azterketa eredua bi, azterketa eredua hiru, bale? Hauetako edozein aukeratzen dugunean, galderak egiten hasiko dira, guk erantzun bat eman beharko diogu, eta azterketa bukatutakoan, berak grafiko txiki bat eskainiko digu, eta bertan esango digu, zenbat galdera erantzun ditugun zuzen, eta zenbat oker, bale? Nolabait horrela azterketa guzti egiten dugunen, gure garapena ikus dezakegu, bale? Nahiko ondo dago, ezta? Beste aukera bat, hiztegiena, bale? Gaur egun hiztegien aukeran ere aukera asko dauzkagu, Googleek berak eskaintzen du hiztegi bat, baina euskararekin gauz batzuetarako ondo dago, baina ez da infidagarria, bale? Eluiarreko hiztegia nahiko ondo egoten da, badakizu hau ere webgune moduan ere badukate, baina kasu honetan aplikazioaren inguruan hitz egiten ari gara, bale? Eluiarreko hiztegiak eskaintzen duena da, itzulpena egitea euskaratik gaztelaniara, euskaratik frantsesera eta euskaratik ingelesera, bale? Hizkuntza guzti horrekin egin dezakegu itzulpena. Bai zentzu batean edo bestean, bale? Ezingo genukena egin da gaztelaniatik frantsesera edo frantsesetik inglesera, inglesetik gaztelaniara, hori ez, bale? Beti euskara eta beste hizkuntza baten arteko itzulpena izan behar da. Eta gero, ze ezaugarri dauzka, hitzen ahozkera ikus dezakegu, hau da, hitz bat bilatzen dugunean itzultzeko, honen ahozkera aipatzen digu, gero hitzak partekatzeko aukera ere badukagu, hitzari buruzko iruzkinak bidaltzeko aukera eta bilaketen historia. Bizkat zer bilatu dugun, nola ahozkatzen den, hauen esanaiare korrezman nago aipatzen du, eta guzti hau gero partekatzeko ere, beste aplikazio batzuekin egiten dugun moduan, beste norbaitekin ere partekatu dezakegu guk bilatutako hori, bale? Beste pertsona horrek ikus dezan, norbaitek galdetzen baldin badago, aizu, nola da euskeraz hitz hau edo kontrakoa? Euskeraz hitz hau baldin badukagu, beste hizkuntza honetan nola da? Zuk bilatu dezakezu aplikazioan eta bilatuta gero pertsona horri WhatsApp bidez edo nahi dugun aplikazioaren bitartez, partekatzen diogu, berak ikus dezan emaitza hori, bale? Kasu horretan ere, berak egiten baldin badu hau, asko zebe, bale? Baina, beti daukagu aukera hori partekatzeko informazioa kasu honetan. Zientzia app, aplikazio hau ere Eluiar sortutako aplikazioa da, bale? Eluiarrek aplikazio ezberdinak ere badauzka, lehen beste talde hori ikusi dugun moduan, beste talde hori nola zen, ICAP, kasu honetan Eluiar, bale? Kasu honetan Eluiarrek sortu duen aplikazio hau, zientziarekin lotutako albisteak, audioak, bideoak eta ekitaldiak izango ditugu bertan, bale? Beraiek argitaratzen joaten diren artikulu horiek edo bideo horiek edo audio horiek, gero aplikazioetan jartzen dituzte eskuragarri, jendeak irakurri edo ikus dezan, bale? Albisteak ekitaldiak, hori zientzia.eus webunetik hartzen dituzte, gero bideoak, Teknopolis telebista saiokoak dira, bale? Ez dakit noiz beti ikusi izan duzuen, baina hau okenez banago ete batean izaten da programa hau, garai batean, larun batean okerrez banago izaten zen, gaur egun ez nago oso seguru, eta beti hori zientziaren inguruko bideoak izaten dira, euskaraz, bale? Eta, nahiko interesgarriak izaten dira. Bestaletik, audioak Norte Ferrokarrileko irratsaioak izaten dira, bale?
Orduan, bueno, hemen xorta ederra daukazue bai albistena, ekitaldien eta bai bideoena eta abar, pixkat euskara lantzeko modua, bale, ez da dana gramatika, edozein hizkuntza lantzeko ere, bideoak ikustea hizkuntza horretan, edo audioak entzute hizkuntza horretan, edo artikuluak eta hizkuntza horretan irakurtzea ere ondo etortzen da hizkuntza lantzeko, bale? Zientzia app aplikazio honetan, 19.000 zientzia eduki, baino gehiago dauzkazue eskuragarri, bale? Osea, badaukazue hor denbora pasatzeko aukera, bale? Astero eskaintzen dute, hori, 5 albiste, 4 bideo, 4 audio, eta zientziaren inguruko ekitaldiak ere erakusten dizkigu, agendan, bale? Aurreko irudian ikusi duzuen moduan, bale? Goialdean dauzkagun 3 marrak menuko ikono tipikoa izaten dana, hori albisteak, agenda, bildumak, gogokoak eta aplikazio buruzko aukera dauzkagu. Bueno, agendan ekitaldien antolakuntza hori ikusi dezakegu, bale? Noiz diren ekitaldi horiek, kalendario barruan, bale? Eta gero behekaldean ikusten duzu ja nola aplikazioa banatua dagoen, artikuluak, bideoak eta audioko 3 atal horietan, bale? Beraz, hor segun eta ze atal aukeratu, bertan erakutsiko digute, artikuluak edo albisteak, bale? Bideoak eta audioak, segun zer aukeratzen dugun. Bueno, labur bilduz, euskara praktikatzen laguntzen diguten hainbat aplikazio daukagu aukeran, bale? Eta segun zer landu nahi dugun, guk aukeratu beharko dugu zein den gehien gustatzen zeguna edo zein den hobeto moldatzen den aplikazio hori, bale? Gure beharretara. Eta gure gailuan instalatzean, edozein zalantza, itzulpen hiztegia, ortografia, konsultatzeko aukera ematen dugu, bale? Bueno, etortzen dira hori kontsultaiek egiteko. Aplikazio guzti hauek, aipatu ditugun aplikazio guztiak, betiko telefonoko aplikazio dendan izango dituzue, bale? Play Storean, Androiden kasuan, eta Apple Storean, iOSen kasuan, bale? Beraz, deskargatu nahi duzuen aplikazioa eta instalatu eta bukatzeko gozatu, bale? Azkenean, hizkuntza lantzeko modu bat, jolasen bitartez izaten da, denetan ez daude jolasak, baina gehienetan edo erdietan adibidez badaukazue jolasen bitartez ikasteko aukera hori, bale? Adibidez AEK-ko hori, horrek jolasek dauzka eta beste hainbat ere badaukate, bale? Eta gogoratu hemen bakarrik hauetako batzuk aipatu ditugula, Play Storean bilatzen baldin baduzue, seguru aplikazio gehiago ere badaudela euskara lantzeko eta beste hizkuntzaren bat landu nahi badituzu ere, aplikazioak badaude, bale? Bueno, mila esker gaurkoan hemen gurekin egotegatik. Barkatu Josune, doakoa da ze aplikazio, danak dira doakoak, bale? Kasu honetan, aipatu ditugun aplikazio guztiak doakoak dira. Ez dakit ze aplikazioaren inguruan zeneukan kezka hori, Josune, baina denak doakoak dira. Beste zalantzaren bat badaukazue, zalantzaren bat balimakozu idatzi komentarioen atalean, begiratu ezadan, eta erantzuten saiatuko naiz. Bueno, zalantzarik ez daukazuenez, hemen utziko gaur, gero badakizue, astero izaten ditugula horrelako hitzaldiak, bale? Ostegunean hitzaldi hau bera izango zuen, baina gazteleraz, eta urrengo, urrengo astean,
euskarazko jokoen aplikazioak, urrengo astean itzultzaile neuronala, eta bukatzeko higiene tresnak, Instituto Geografiko Nazionalaren inguruko hitzaldia izango da. Bale? Beti, kezkaren bat badokazue edo jakin ahal duzu ze hitzaldi den, beti kazetaguneko webunean ikus dezakezue ze hitzaldi dauzkazuen eskuragarri aste horretan edo hilabete horretan. Bale? Mila esker hemen gurekin egotagatik, Josune, Martin, beste guztioi ere, eta hurrengora arte. Bale? Agur.